Martxan darrenta itorpenaren kanpaina eta gure gotzain Fernandok euneko 0,7ko atalean biak aukeraren alde egin dezazungo bidatzen zaitu. Hau da, zure dirua Eliza Katolikoari zein interes sozialeko beste helburu batzuetara bideratu dezazun. Informazio gehiago gure webunean. Otsailean Kristau Elkarteak eraberrituz jardunaldian adostu zen bezala, gure Kristau Elkartearen egoera jakiteko, hasi dira Gipuzkoako eremuetara bisita eta bilerak. Mikel Aranguren bikario nagusiak, Idoia Iturriotz laikoak, Pedro Uranga Artzapezak eta Mikel Ormazabal apaizak osatzen dute Elizbarrutiaren lantaldea. Aurreko urteetan bezala Donostiako Elizbarrutiak lehen hezkuntzako ikaslei zuzenduriko hiri udalekoak antolatu ditu ekainaren 24tik uztailaren 5tera. Ordutegia 10etatik 4etara astelenetik ostiralera, matrikula epea maiatzaren 4ean amaituko da eta prezioa 60 euroko izango da. Aste honetan, Kontseilu Presbiteralak apaiz talde handi bat bildu du Elizbarrutiaren pastoral zeleginetako hainbat ekimen sustatzeko. Fernando Prado gure gotzainaren zuzendaritzapean ospatu da Kontseilu Presbiterala.